Eusko Jaurlaritzak jendaurreko informazioan jarri du desgaitasunak dituzten pertsonen aparkatzeko txartela erregulatzeko dekretuaren proiektua. Euskal Autonomia Erkidegoan indarrean dagoen araua 2010ko abenduan sinatutako erre dekretura egokitzea da helburua. Estatu osoan txartelak igortzeko eta erabiltzeko oinarrizko baldintzak erregulatzen baititu. Udalak arduratutako dira txartela emateaz, urrengo baldintza hauek betetzen dituzten herritarrei. Pertsona fisikoak izatea, desgaitasuna onartuta edukitzea eta mugikortasuna edo ikusmena murriztuta izatea. Desgaitasunak dituzten pertsonak garraiatzeko, profesionalek eta bizitzeko gailu teknikoen mende dauden hiru urtetik beherakoen familiek ere lortu ahal izateko dute txartela. Bestalde, dekretuak aparkatzeko txartelaren forma erregulatzen du, baita aparkaleku publikoetan halako erabiltzaileei erreserbatu beharko zaizkien lekuen kopurua ere. Eman iezaguzu zure iritzia edo ekarpena dekretu proiektua hobetzeko. Ba al zatoz bilatzen den funtsezko helburuarekin, falta botatzen alduzu ikuspegiren bat,